Bai, zientzia divertigarria izan daiteke. Horretarako prestatu dugu hemengo erakusketa hau. Hemen ikusten alduzuena, dira, mekanismo mota desberdinak, eta horiek ulertzea eta esperimentatzea divertigarria izan daiteke. Ez da liburu bat bezain astuna. Gizateriaren historian asmakizun asko daude. Baina imaginatzen duzu bizitza argindarrik gabe eta gurpilik gabe? Hona hemen gure asmakizunetako hoberenetarikoak. Bat gurpila, bi alternadorea. Alternadorearen barruan zer dago? Kobre bobina bat eta imanak bueltak ematen. Nola egiten dut imanek bueltak emateko? Mugimendu mekaniko bat sortzen dut eta horren bitartez argindarra daukat. Energia elektriko guztia sistema honen bitartez ekoizten da eguzki energia kenduta.